Ingeniari mutrikuarra, 1841an jaioa, bere karrera profesionala Murtzian, Valentzian, Bizkaian, Puerto Ricon eta Kuban garatu zuen. 1867an Bilbora itzuli zen, portuko lan batzordeko zuzendari gisa. Nerbio ibaia nabigagarriago izan zedin ingeniaritza lanak proiektatu eta zuzendu zituen. Bere obra gorenena Bilboko kanpo portua izan zen. Honek, hiriaren garapen industriala ahalbidetu baizuen.